Kaixo guztioi, mezu hau Donostiarrei zuzendutako mezua da. Momentu berezia bizi dugu benetan, inoiz pentsatuko ez gendukena segurazki. Baina nahi dut jakitea momentu honetan Donostiako udaletxetik gainontzeko erakundeekin elkarradanean lanean ari garela egoerari aurre egiteko. Aipatu nahi dut gure hiria eredugarri dela, duen portaeragatik eta duen heldutasuna eta arduragatik. Esan beharra dago, apenas ez dagoela aipatzeko elementu negatiborik, ematen diren oharrak guztiok betetzen ditugulako. Aukera hau badiatu nahiko nuke, gure udal honetako eta entitateetako langile guztiei beraien lanagatik bihotzez eskerrak emateko, eskaintzen ari diren zerbitzu guztiegatik. Eskerrak nola ez, osasun arloan lanean dabiltzan guztiei, enpresariei eta merkatariei ere, euren zerbitzuak eskaintzen jarraitzen dutelako. Baita ere, hiritar guztiei eskartu nahiko nieke etxetik lanean jarraitzen dutelako. Eta azkenik, udal taldei egiten dituzten ekarpen guztien gatik. Bukatzeko, lasaitasun mezu bat ere luzatu nahiko nuke. Momentu honetan, isolamentu, momentu honetan, inoiz baino garrantzitsuagoa da batuta egotea, Donostiar bezala batuta egotea. Batera, lasaitasunez, irtengo garelako egoera honetatik aldik eta azkarren, eta gainera horrela jarraitua izango degulako gure hiri hobe hau eraikitzen. Eskerrik asko.